Para toda la concha, se ha perdido una niña, se llama Leire, tiene 6 años, tiene un bañador rosa con florecitas y está en taco. Pues se desbarata con eso. Pues se desbarata con eso. 2019ko udaberrian, aurrekaririk gabeko gertaera aparta eman da Donostiako Santa Clara uhartean. Izan ere, kaio beltza, 175 zentimetroko zabalera lor dezakeen tamaina handiko kaio espeziea bertara hurbildu da ugaltzera. Kaio beltza, ohiko hegaztia da Lados telebistako kanaleko naturari buruzko dokumentaletan. Honela, Ipar Europako herrialdeetan, kostan egan ikus daiteke txikiagoak diren potxorro eta lanperna musu gazteak harrapatzen. Kaio beltzak, basa espezien zerrendan babes neurri berezia du. Gertaera horren garrantziaz ohartzeko, pentsa, 2012 geroztik, kaio beltz bikote bakarrak kumatzen duela Euskal Kostaldeko 246 kilometroetan. Ez da abia gehiago aurkitu, bakarra 246 kilometroetan. Hori horrela delarik, 2019ko martxoan, kaio beltz bikote bat Santa Clara uhartera hurbildu zen, abia egin eta ugaltzea helburu hartuta. Apirilean gorteatzea hasi eta maiatza hasieran arrautzen inkubazioari ekin zioten. Hala, arlo horretan eskumenak dituzten bi erakunde ohartarazi ziren, Donostiako udala uhartearen titularra eta Gipuzkoako Foru Aldundia basafauna kudeatzen duen erakundea. Hala ere, egun batzuk geroago, txangozale eta edo naturaren erasotzaileek abia eta bertan zeuden bi arrautzak suntsitu zituzten. Kaio beltzek ez zuten etxi eta maiatza bukaeran bigarren berritze errunaldi baten inkubazio hori egin zioten. Oraingoan, arrautza bakarrekoa. Ordurako, egurrezko esi batekin babestu zen abia berria zegoen. Eremua eta bertara sartzeko debekua adierazten zuten seinaleak jarri ziren. Ekainaren 26an txitoa jaio zen. Eguraldi on egin zuen egunaietan eta jende asko hurbildu zen irlara. Egun bat geroago txangozale edo naturaren erasotzaileek debeku seinale ikasurik egin gabe, esia pasa, abiaren inguruan toaiak zabaldu eta kumaldia berriro zapostu zuten. Txito jaio berria desagertu egin zen eta kaio bikoteak uhartea utzi zuen. Naturaren ikuspuntutik, kaio beltzek Donostian kumatzea 2019ko berri hoberenetakoa litzateke Gipuzkoa mailan. Ilusioa sortzeko moduko berria. 2019ko martxoan, klima aldaketaren inguruko nazioarteko konferentzia burutzen zen bitartean, Monioren kuboetatik kilometro bat eta 800 metrora kaio beltza uhartean ezarri zen. Ezinbestekoa litzateke agintariek kasu horretan protokolo bat abian jartzea abia etengabe babesteko. Ugaltze prozesu osoan zehar abia zaindu beharko litzateke. Horretarako, langileak kontratatu eta 8 orduko txandetan jardun da. Erakunde kontratatzailea Donostiako sostapena izan zitekeen. Udaleko webcam batek ugaltze prozesu osoa grabatu zezakeen, Madrilen belar handiarekin egindan bezala. Gainera, teleskopio bat jar zitekeen irlatik kanpo bide publikoan hiritarren gozamenerako. Baina ez da lakurri gertatu. Kaio beltzaren abia baesteko lehenik plastikozko zinta zistrin batekin eremua markatu, eta ondoren bidean hutsune zabalak zituen egurrezko zia jarri zen. Ezia zeharkatzeko ezen beharrezkoa gainetik jauzi egitea, beko hutsunetatik lasai asko igaro baitzitekeen. Horratx erakundek egindako inbertsioa. Aitzitik, itsasargiaren eskultura proiekturako hasiera batean 1,4 milioi euroko aurrekontua onartu da, eta udalak naiz aldundiak diruz laguntzeko asmoa agertu dute. Beraz, erakunde horiek, bisitarien joan etorriek urte osoan zehar irlako faunan izango duten eragina ukatzen dute. Eta bereziki uharte osoan zehar abiak lurrean egiten dituzten hegaztiengan izango duena. Are okerrago,
Abuztuaren 21an, ekologia eta osasun publikoko zinegotziak aditzera eman du, hiriko itsasertzean bizi diren kaioen populazioaren zati bat desagertarazteko proiektu bat abian jarri edo ez pentsatzen ari dela. Bere arabera, kaioak izurriak dira hondartzetan eta beldurra eragiten diete pertsona jakin batzuei. Itxuraz, usuekin egiten den moduan, kaioak gaz ganberetan sartuko lituzkete bertan hiltzeko. Ekologiako zinegotzia, hirigintzako zinegotzia izan zen aurreko legegintzaldian. Klase politikoak honela saritu du, baina naturaren aurka egindako proiektu asko baimendu ditu. Erantzukizun zuzena izan zuen 2017ko Aste Santuan, Lurre Txikiko baso babestuaren mozketan. Belartza 2 eremu babestuko 115.000 metro kubikoko eremuan egindako arkaitz izurpenean, edo eraikigarritasun azalera areagotzeko egindako txalet historiko zoragarrien eraizpenean. Gainera, geroago aipatutako izurpena ilegala izan zela ebatzi zuen Euskadiko Justizia Auzitegi Nagusiak. Esku horietan dago zure hiriko ondare naturala. Abia eta basafauna gutxiago badago, Santa Clarako enklabe babestuan errezagoa izango da irla nazioarte mailako beste goxoki turistiko batean bilakatzea. Hori guztia mundu mailako ondare eta Donostiako naturaren kaltetan, noski. Errespetua ezin da mailakatu, jarrera kontua da. Horregatik, Santa Clara uhartea, bertako marearteko zabalgunea eta Igeldoko itsasabarrak biotopo babestua izendatzeko sortu diren ekimenak txalotzen ditugu. Babestu irla, gozatu irlarekin, errespetatu irla. Para toda la concha se ha perdido una niña, se llama Leire, tiene 6 años, tiene un bañador rosa con florecitas y está en Taco. Puede ser de para Taco 2. Puede ser de para Taco 1.